batean, etxeko langa zabaldu, eta zelai berde zabalera irten zen Peru. Kaixo! Kaixo? Kaixo? Kaixo! Zelako eder polita. Ezta? Ba, ume batzuk etorri dira hemen, Bai. Ipuina entzun nahi duzue? Eta badakizue zen instrumento mota entzuten da nik agertzen naizenean, bai? Zer? Zer gehi? Soka batekin itzuli? Hemen daukat soka bat. Izilik egon, Bestela, otsoa ikusiko nau. Zer egin dut sokarekin? Zuaitzaren adar batean ipiniko dut. Zer soinua da hori? Zer soinua da? Oso zaila da, Txoria, entzun. Zu. Otsoaren aldean egan, eta horrela nik sokarekin harrapatuko dut. Oso ondo. Txoria, otsoaren No pasa nada. Estamos cercanas. buruan egakantzu zen Txoria. Eta otsoa egiten zion oska alde batera eta alde bestera harrapatzeko. Harrapatuko dizut. Join. Baina kontuz Txoria, Kontuz Txoria. Eta horrela, otsoa sokaren aldean egin dizu. Eta orain, zer egin du Peru? Soka hartu txoa eta soka. Non dago soka? Umeak? Hemen. Alde batean, hori. Harrapatuko dut otsoa. Eso puede soñarse. Ez, harrapatuko behar dut ondo. Ez, soitatu da. Respiro. Jango duzu, Peru.